Baina Sarasola nago, gaurkoan poesiari leku handia eskaini diogula eta bide horretatik segitzen dugula. Esplikatu diguzu, ze liburu hautatu duzun? Bueno, hau da, 1971ko liburu bat, Amaia Lasa eta Mikel Lasak argitaratu zutena, poema bilduma izenarekin, eta liburu dago 2 zatitan banatua, lehenengo Amaia Lasaren poemak ditugu, eta bigarrenik Mikelenak. Nondik atera duzu liburu hori? Hori ez da usu aurkitzen Bai. liburu dendetan? Ez, liburu dendetan deskatalogatua dago, ez da aurkitzen eta liburutegietan eta aurkitzen da bakarrik. Gero, honen beste edizio bat zarragoa egin zuten Ereinen, baina hura ere ez da aurkitzen gaur egun. Eta zer dauka aipatzekorik? Bueno, esan behar da, garai horretan nolabait 1971an oraindik Aresti hil gabe zegoela eta esan dezagun bere harriaren zikloa edo deitzen den horretan murgildua zegoela Aresti eta esango nuke euskal poesia batez ere hortan zegoela zentratua, ez? Arestiren poetika horretan. Eta horren aurrean edo beste poetika alternatiba batzuk hasi ziren ekoizten, tartean Hartze bat, Ibon Sarasolaren lehenengo liburua, eta kontestu horretan azaltzen da liburu hau, Mikel Lasa eta Amaia Lasarena, eta baita ere beste aire berri batzuk ekartzen dizkigutenak. Zer dira, afrantsesatuagoak nolabait, Aresti baino, sozialagoa zen ura baino? Bai, batez ere Mikelen kasua, ez? Mikel Lasaren poemetan aire frantses hori nabaritzen da, aipuak badaude, Baudelaire aipatzen du, eta egia esan Baudelaireek esplin ura edo enui esaten den frantsesez gogogabetasun sentipen edo aldarte hori oso ondo adierazten du baita ere Mikelek, ez? Aldarte modernoa dena, ez? Sentsazio hori, asperduraren sentsazioa, baina motiboak ez dakizkizunak, ez? Eta bere iruditeria ere oso horrelakoa da, itsasoa, bere Tamariza eta Pikondoa esate baterako zarautzen dago konkatua, halako egun euritsu batean, 2 maitale daudena itsasertzean, eta giro lanbrotsu hori azaltzen du Mikelek. Eta Amaiaren kasuan esango nuke gehiago dela emakumetasunaren kontzientzia bat, ez? Emakumearen alduntze bat edo indartze bat, badaude bi lerro oso famatuak bere poema batean, jaingoiko guztiak ukatzen dituen emakume bat naiz esaten du, ez? Orduan, alde batetik dago kontrakotasun hori boterearen aurrean, jaingoiko guztien kontra, baina era berean ez da gizaki bat, baizik eta emakumea bada, ez? Eta orduan, bere garaian ere garrantzi izan zuen indartze hori. Nereak ez diren lurralde hauetatik ihes egin nahi nuke. Nereak ez diren ur hauek alde batera utzi egin behar ditut. Aitz sendoaren biribiltasunean nere bizitzaren hitza lortu nahi nuke. Biribiltasunean, sendotasunean, aitzaren gainean, A, E, I, O, U. Berri bat esan nahi nuke. Nork irakurri beharko luke? Nik esango nuke euskal poesian eta poesian interesa duen edo nork irakurtzeko modukoa dela. Gaur egun ere bere poema famatuenak, hau da Mikelek gero ez duen apenas ez du gehiago publikatu, eta beraz hemen daude bere poema famatuenak, eta Amaia Lasaren kasuan ere esango nuke gerora ere idatzi duen arren, igual berari beste gustatzen hau, baina hemen daudela bere poema handienak edo behintzat entzutetsuenak, eta beraz, esango nuke euskal poesiako klasiko bat dela, eta gainera kasu honetan merezimendu handiz.